Kaixo eta ongi etorri Euskal Herriko Bilgune Feministaren 3. podcast saiora. Aurrekoan egon ginen ekonomia feministaz mintzatzen, sorpetze prozesuez, migrazio prozesuez, erregimen heteropatriarkalak, heterosexualak zelan antolatzen duen guzti hau, eta gaurkoan horri jarraiki burujabetza feministaz arituko gara. Beraz, horretarako, hirukide elkartu gara gaur, ongitorri, Lore, ongitorri, Ainhoa. Ainhoa Osaeta, ekonomian aditua, irakaslea EHUn, baita irakasle ikerlari Lore Lujanbio, militante transfeminista ere bai, eta ni neu, Naia Torrealda, Bilgune Feministako kidea. Bueno, hau esan da, goazen hasiera ematera 3. saio honi. Lehenik eta behin, galdera garrantzitsuena, zelan gatoz? Zelan zaudete, ondo, txarto, erdi ondo, guztia super ondo? Ondo, orokorrean ondo, gogotxu. Eskertuta ere gonbidapenagatik eta ondo. Hori da, berdin, pozik eta zuekin saiotxo hau konpartitzeko gogoz. Bai, ni ere banatoz. Apur bat nekatuta, baina bizi berritu naiz aurreko txiste guztien artean. Beraz, oso pozik. Podcastean hasteko burujabetza feminista terminoan sakontzeari ekingo diogu, ez? Bilgune feministatik burujabetza feministaren kontzeptua azken hamarkadan gure proiektu politikoaren oinarria, zorua, txapela, guztia, ez? Izan da. Beraz, guztia den horretan, urte asko daramatzagu guzti hori, zaugarritzen, eztabaidatzen, berrizendatzen, kentzen, gehitzen, ez? Guzti horretan. Saioan sartu baino lehenago, bai nahiko nuke ez, burujabetza feminista horren, zertzelada batzuk eman, urte askotan esan ditugu, baina, bergoratzeko apur bat, ez? Guretzako burujabetza feminista edo bilgune feministarentzako premisa batetik hasten da, ez? Eta premisa hori da, Euskal Herriaren autodeterminazio, independentzia prozesu batek ez dakarrela bere horretan prozesu feminista bat ematea, ez? Hau da, iraultza demokratiko bat izateaz aparte, iraultza feminista bat ere behar dugula, horregaitik da, ez? Burujabetza feministaren kontzeptua, burujabetza eta feminista. Baina zer esan nahi du horrek, ez? Burujabetza feministak gauza asko aldira izan, edo ezerezean geratu, eslogan baten bakarrik geratzen badan, ez? Eta horretan sartzen dugu proiektu politikoaren ezaugarritzea. Azken finean, bizitza duinaren, edo bizitza duin hori produzitzen duten bitartekoak, ez? Gure esku izatera eta guzti hori guk antolatu ahal izatea. Beraz, bada alde batetik, badauka zer ikusia Euskal Herriaren autodeterminazio prozesu horrekin, ulertuta iraultza demokratiko hori estilo klasikoan, aldugu esan, ez? Gobernantza feminista bat egiten, edo nundik oratu guzti horreri, baina badauka ere iraultza sozialekin zer ikusia, edo iraultza sozial askorekin. Eta horrez, sujetu ezberdinen artikulazio eta sujetu horiek askatzera bidean nola artikulatzen diren. Orduan, burujabetza feminista bada askapen formal bat, baina bada askapen material batez aparte, bada askapen material, kultural, politiko eta ekonomiko bat. Eta horretan, eta guzti hori jakinda elkarlotuak daudela, horretara nahi dugu sartu gaur, ez? Eta lehenengo galdera handi txiki hori da, zuentzako, ez, burujabetza feminista terminoa entzuten duzuenean, zer datorkizue burura, ez? Biok erantzun, Lore, Ainhoa, ze huazten zara? Ados. Nik ez dakit aspertuko zaituzte da, baina ez dut uste. Ohitura badet eta nik ekonomiaren ikuspegi batetik egiten dut, abia puntua bintzat ekonomiatik ikusten dut, ez? Iruditzen zedalako gaur egungo ekonomiak ez diola erantzuten gizartearen beharrei, ez? Soilik emakumeon beharrei, baizik eta gizarte beharren beharrei, ez? Eta gainera batez ere egiten dute ekonomia feministatik, eta naiz eta aurreko podcastean hitz egina zenuten, pixkat berrartzen dut hildo hori, ez?
Eta askok esango dute, ze rolloa, ez, ekonomia ze hitz egitea, enpresa, diruak, eta baina uste dut ezinbestekoa dela hortik eustea batez ere jakin behar degulako nork sustengatzen duen benetan bizitza, ez? Eta burujabetza feministaren abia puntua nire irudikoz behintzat izan beharko luke hori, ez, jakitea. Gaur egun bizitzak nork sustengatzen ditun eta zerk sustengatu beharko lituzken, ez? Eta lehen arazoa gaur egungo ekonomiak hori du, ez? Kapitalismoan irabazi pribatuen eskuetan edo logikan oinarritzen dela, eta gizartearen beharrak erabat alboratuak ditula, ez? Bigarren planoan geratzen dira gizartearen ongizatea eta guztion ongizatea, ez? Eta honen aurrean, aipatuko zenuten bezala, ekonomia feministak pixka bat gogoratzen digu bizitzak gobernatu behar gaituela, bizitza bera dela gobernatu beharko gaituena, eta ez benetan dirua, ez, gaur egungo ekonomiak dion bezala. Eta nire ustetan horretan topatzen dugu lehenengo kontraesana, ez? Eta lehenengo kontraesana da, gaur egungo edo ekonomia hegemoniko horrek hegemoniko hori oinarritzen dela kasualitate eztan bezala emakumeon lan ezkutu horretan, ez? Eta emakumeok produzitzen dugun lan ezkutu horretan, ez? Orduan, paradoxa maila batean hor dago, eta nire ustez buru jabetza feministaren abia puntua maila batean hori izan beharko luke, ez? Eta horregatik diogu, merkatua ez, baizik eta bizitza erdigunean jarri behar dela, ez. Eta ez da esaldi huts bat edo esaldi poetiko bat, ez. Uste gaur egun zaintza komunitarioaren inguruan, haurrak, helduak, menpekotasun egoeran daudenen artean, auzolanean, ematen diren praktika asko eta asko gertatzen direla, beraz ez da esaldi huts bat, eta azkenean hortan ari gara, sustengo hori lantzen, eta ez irabazi batzuen metaketa eta irabaziak bultzatzen, ez? Eta kontua litzateke galdetzea, burujabetza lortzeko nola abiatzen dugun edo zer egiten dugun horretan, ez? Eta maila batean nik planteatuko nuken lehenengo gauza da interdependentziarena, ez? Iruditzen zait oso importantea dela pentsatzea ez gerala, eta gero sakonduko dugu ideian, pentsatzen dut ez burujabetzaren ideia horretan, baina pentsatzea ez gehala uarte batzuk edo ez gehala islote batzuk ez Euskal Herrian eta ez munduan, baizik eta benetan pertsonak eta beste pertsonen menpe, komunitate baten menpe eta baita naturaren menpe gaudela, ez? Hau da, interdependenteak gerala zentzu horretan, eta uste abia puntuak hori izan behar dula, ez? Eta burujabetzaren lehen kontzeptua etortzen zaigu burujabetza askatasuna, ez? Eta iruditzen zait, askatasunak ezin dula soilik izan individuala, askatasuna soilik ez dela norbanakoaren askatasuna, baizik eta kolektiboaren askatasuna dela, ez? Eta nik behintzat hortan kokatzen dut, horrek azken finean norbanakoaren ongizatea loturik egongo dalako beste guztion ongizate batera, ez? Eta nire ustez ez besterik, ez? Eta lehen esan deten bezala, adibideak ere baditugu, ez? Ez dakit, herri batek bere energia garatzeko edo kooperatibak sortzen dituenean, edo lehen esan bezala, auzolanean edo udaletxe batek zaintzak bultzatzen dituenean, azkenean ongizate kolektibo hori bultzatzen dugu, eta nik uste burujabetzak zentzu horretan landu behar duela, ez? Ez dakit, bai gustatuko litzaidake bestetik ere esatea, askotan hitz egiten degula komunitarioa izatea eta komunitarioaren inguruan, eta
eta egia da praktikak ere badaudela eta maila komunitarioan bultzatu behar direla, baina uste dut ez dela nahiko hori, osea ez dela aski, komunitarioa lotzea auzolanarekin edo herri mugimendu edo erekin, baizik eta hortarako egitura politikoak ere behar direla, eta politika publikoak ere behar direla, ez? Eta baliabideak jarri behar direla azkenean hori bultzatzeko, ez? Eta ez da borondate soil bat, azkenean sistema da eraldatu behar dena, benetan burujabetza feminista den oinarriak jartzeko, ez? Eta adibideak planteatuko nituzke, zaintza lanak aitortzea, ordaintzea, denbora gehiago edukitzea bizitzarako, benetan bizitzaren gauza importanteak egin ahal izateko edo, ez? Eta ongizate kolektiboa neurtzea, ez? Gaur egun, eta lehen esan deten bezala ekonomiatik planteatzen denik, ez? Eta ez soilik adibidez, barne produktu gordina aintzat hartzea, baizik eta beste hainbat termino, ez? Eta nik maila batean bergogoratuko nuke ekonomia feminista berak ere gogoratzen dizkigun oinarri horiek, burujabetzari bidean, ez? Eta hori da, ardatza bizitza dela, ez garela ekoizle hutsak edo kontsumitzaile hutsak, interdependenteak garela, gure askatasuna besteen eta elkarzaintzearen oinarrian dagoela, eta erronka hori izan behar dula, ez? Bizitza sustengatzea, eta horretan oinarritutako ekonomia bat eraiki beharko litzatekela burujabetzarako bide horretan, eta denon artean egiten dugula. Nik hortik platatuko nituzke. Bai, gauza pila esan dituzu, eta, nik feminismo materialistatik bai gehituko niokela, ez? Burujabetza feministaz pentsatzea batetik burujabetza erlazio mota bat dela, ez? Ez dela gauza bat, baizik eta egituratutako erlazio mota bat, ez? Jule Goikoetxeak definitzen duen bezala burujabetza, da komunitate batek bere burua gobernatzeko daukan gaitasun politiko lurraldetu eta egituratua, ez? Hortik abiatuta, noski, ageriko dan bezala, komunitate politiko guztiek, herri guztiek ez daukagu gaitasun politiko bera, hau da burujabetza bera, ez? Eta gainera, baita ere bizkat esan dezunarekin lotuta, ez? Gorputz, identitate, klase sozial guztiok ez daukagu burujabetza, ez? Gaitasun politiko berdina. Oso ageriko dan bezala, gizon zuri burgesen gobernuan bizigera, baina baita ere aldi berean langile klasean gizon zurien hegemonia aurkitzen dugu, ez? Horregatik askotariko adibidetan ikusiko dugu, baina tamalez, gaur egun ere ez, Euskal Herrian alderdi politiko nagusietan, erabakiak hartzen dian esparruetan, botere dagoen esparruetan, gizon zuriak daude, ez? Eta askotariko adibidetan ikusiko duguna. Baita ere kontuan eduki behar dugu nahi azu komentatzezunakin lotu, eta burujabetza feminista hitz egiterakoan burujabetza ez dela bakarrik formala, baizik eta materiala dela, ez? Eta hortaz, alderdi formal hori edo lege mekanismoekin lotzen dugun hori, baita ere materiala dela eta burujabetza material horren alderdi, ez? Edo dimentsio bat dela, ez? Eta baita ere diskurtsoak, ez? Edo alderdi kultural izendatzen dugun guzti hori ere botere mekanismoen, ez? Parte dela, eta horren izaera materiala ere kontutan eduki behar dugula, ez? Baina dozen kasutan, noski, ulerkera liberalari guztiz aurre egiten, zeinak burujabetzan lotzen duen, ez? Legeekin eta alderdi formalarekin bakarrik gu burujabetza materialaz hitz egiten dugula, ez? Adibide pilo bat ere aipatu izakegu, oso ageriko bat da etxe bizitza, ez? Konstituzioan esaten dela eskubide badala eta materialki privilegio bat da, ez? Eta, beste askotariko adibidetan ikusi dezakegu hori. Bestetik baita ere, burujabetza feministaz pentsatzeko, ezinbesteko iruditzen zait kontutan edukitzea boterea, eta hortaz burujabetza, ez? Boterea orokorrean ez dagoela bakarrik estatuan. Gizarteko esparru guztietan dagoela, ez? Merkatuan, etxean, gorputzetan, komunikabidetan, eta bar, eta bar. Naiz eta botere kontzentrazioak gauzatzen diran, ez? Ez du esan nahi esparru guztietan botere kontzentrazio berdina dagoenik inondik inora, ez? Eta baita ere, feminista materialistak, transfeministok askotan, ez, azpimarratzen dugun bezala, boterea produktiboa dela. Eta horren bestez, botereak
gure gorputzak produzitzen ditula, kudeatzen ditula, ez? Eta gorputzak produzitzaz ari ganean, ari gara, arautzen dela gure lo egiteko modua, jateko modua, eseritzeko modua, eta horrek implikatzen duena da, desirak, emozioak, eraiki produzitu egiten diala, eta pentsatzeko moduak. Horrek implikatzen du ere, ez pentsatzea boterea dela zerbait kanpotik gehitzen dana, eta hortaz gure helburuanik lortzea, burujabetza feministaren bitartez, iristea momentuan non ez da egongo inungo botererik. Baizik eta onartzea boterea dagoela espazio guztietan da erlazio guztietan, eta hori nola kudeatu dezakegun, ez? Baita ere, uste oso garrantzitsua dela kontutan eukitzea, aro berritik aurrera, botere mekanismo disiplinario eta biopolitikoak erdigunekoa bilakatu dirala, ez? Eta diala bizitza kudeatzen duten mekanismo guzti horiek, eta hortaz, mekanismo horien bitartez, produzitzen diala gizon eta emakumeak, euskaldunak, langileak, eta bar, ez? Horrek implikatzen du, noski alde batera uztea azalpen biologizista, ez? Esentzialista guztiak, batetik, eta baita ere begirada jartzea mekanismo horietan, eta nola transformatu ditzakegu kontutan ukita mekanismo horiek guztiz egituratuak daudela, ez? Estrukturalak direla. Naiz eta espazio pribatu izendatzen den, ez? Falazia da bat dan espazio pribatu horretan kokatu, guztiz politikoak direla, eta zentzu horretan kudeatuak daudela, estrukturatuak daudela, ez? Hortarako ere, garrantzitsua iruditzen gaina begirada eta igual geroz gehiago sakonduko dugu, baina baita ere jartzea familian, ez? Familia da besteak beste, emakumen lan ez ordaindua bereziki, ez? Antolatzen den esparrua, eta baita ere da erakunde disiplinario bat, ez? Nun, besteak beste txikitatik ez, disiplinatuak garen, eta uste ere bai interesgarria dela kontutan eukitzea, patriarkatu kapitalistaren garapenarekin eta bar, emakumei, familietako emakumei, bereziki emazte eta amei, ezarriko zaiela arau guzti hauek betetzeko eta betearazteko eginkizuna, ez? Eta hortaz, familian gauzatzen den aurren disiplinamendua gauzatzekoa, eta bar. Eta hori da, noski, beti ere, menderakuntza patriarkalaren menpe, lan ez ordaindoren bitartez, eskubideri gabe, eta bar, baina baita ere izango dela mekanismo bat, emakumeek autoritate txiki bat jasotzeko, botere txiki bat jasotzeko aurrekiko eta bar, eta dozein kasutan, espazio orokorran gizartean hortik beraien buruak garatzeko eta aitortza bat aurkitzeko eta horrek ere eragingo duela txikimendu bat. Ez hortaz, esan nahi hau da adibide bat, baina da ezinbesteko dela ikustea oso modu konplexuan sortzen dutela mekanismo hauek gure izatea eta gure egitura emozionala eta gure gorputza hartzea, ez? Horren bestez, transformazio oso konplexuak implikatzen dituztela. Eta bestetik bai iruditzen zait, beste gauza askon artean, ez? Baina burujabetza feministaz hitz egiten dugunean, produkzio erlazioez eta beraz klase sozialez eta jabegoez hitz egin behar degula, ez? Nik azpimarratuko ditut 3 produkzio erlazio, kapitalistak, heteropatriarkalak eta kolonialistak. Eta oso, labur azaldu nahi ditut ezaugarriak, bereziki kapitalistak direlako ezagunenak, ez? Eta, produkzio erlazio kapitalistak kudeatzen edo artikulatzen, ez? Edo produzitzen dituzte burges eta langile klase erlazioak, eta beraien ezaugarri nagusia da neurria. Hau da, diru eta denboraren bitartez neurtzen dira, ez? Eta horrek implikatzen horregatik, soldata jasotzen da, eta baita horregatik lanordua zehaztuak daude, ez? Gainera, gure gizarte heteropatriarkaletan, eskubide sozialak ere enpleguaren bitartez lortzen dira, ez? Eta maskulinizatu daude. Oso ezaguna nola Marxek esan zuen, langileak, ez? Desjabetua gerala produkzio bideetaz, eta produkzio bide nagusietaz, eta hortaz langileak bakarrik gure lanindarraren jabe garela, ez? Feminista materialista frantsesek, Delphi, Guillaume, Bitig eta barrek, esango dutena da, gizon langileak, beraien gorputzen eta lanindarraren jabe izateaz gain, emakumeen gorputzen jabe ere dira. Eta hori zuzenean lortzen da produkzio erlazio patriarkalekin, ez? Zeinak produzitzen dituzten, ez? Emakume da gizonak klase sozial bezala, eta justo kontrakoa, ez? Ezaugarritzen dira neurri gabezian. Horregatik dira ez ordainduak, ez da denboraren bitartez antolatzen, horregatik amek, ez dauzkate asteburutan jaiegunak, edo abuztuan, horregatik ere zaintza ulertzen da gure, ez? Antolaketan ez ordaindua izan behar duela, eta ez banatua, ez kontabilizatua, eta barrez. Eta implikatzen duena da ere, emakumeen gorputzen desjabetzea gertatzen dela, ez? Esan bezala, gizonek aprobiatzen dutelako gorputza. Eta hori ikusten da lan ez ordainduan, hori neurriri gabe lan egitea implikatzen dulako, eta ikusten dugu ere, sexu erasoetan, ikusten dugu abortuan, ikusten dugu gorputz normatibitatea bereziki, ez?
bortitza dalako, emakumeengan eta gizonak ez ganengan, eta barrez, orokorrean artikulatzen da, eta hortaz, hori da kontua, ez buru jabetzaz ari ganean, gure gorputzen jabe izateaz ere ari gara. Gero igual gehiago sakonduko dugu ez, baina bueno, hori oso garrantzitsua zentzutan implikatzen duenez, desjabetua gerala gure gorputzetaz, ez? Eta bestetik produkzio erlazio kolonialistetan gorputz arrazializatuak eta kolonietakoak, edo kolonia izandakoetakoek, beraien gorputzez desjabetuaz izateaz gain, produkzio bidez desjabetuaz izateaz gain, beraien herrietako ez, baliabide guztietaz desjabetuak dira. Eta baita ere, uste azpimarratu behar dela, Maria Lugonesek, feminista dekoloniale ezagunak esan zuen bezala, gizatasunetik ere kanpo kokatzen dira gorputz razializatuak. Eta horrekin zuzenean lotzen da, nekropolitika pairatzearekin, edo Palestinako genozidioa eta barrez, genozidioak eta erailketak pairatzearekin. Eta baita ere, lan ez ordaindua ezarriko ezartzen zaie, gorputz razializatuei, esklabutza modernotik hasita, gaur egun ere ikusi dezakegu etxeko langile internoen egoeran, ez? Etxeko langileen elkartek salatzen duten bezala, bai, eskubide urraketak eta soldata oso bajua dituztelako, eta baita ere, produkzio erlazio kolonialiste eta patriarkalak elkarlotuta, adibidez, gaueko lan ordua ez zaieza kontabilizatzen, ez da lana kontsideratzen, ez? Zentzu horretan lan ez ordaindu bezala definitu dezakegu, ez? Edo zein kasutan, hori ez, azpimarratu nahi duten produkzio erlazioen eta klase sozialen ikuspegi hau, azpimarratzeko burujabetza feministak implikatzen duela, ez? Bai, gaitasun bezala eta erlazio bezala ulertuta guztion oinarrizko beharrak, ez? Da eskubideak materialki ziurtatuko dituzten egiturak sortzea, baita ere produkzio erlazio guzti hauek iraultzea, ez? Eta azpimarratuta ez direla bakarrik klase sozial existitzen, klase sozial guztiekin amaitzeko helburua izatea, ez? Eta horretarako egitura, kolektiboki, ez? Horretarako egitura materialak sortzea. Bueno, pia bat gauza, ez, zan dira, nire oingo ideia zan, ez, pixka bat, burujabetza feministaren dimentsio ezberdinak edo behintzat bilgune feministan gure artean, ez, izendatu ditugunak zuekin konpartitzea, eta, apur bat ikustea, ze dimentsio interesatzen gaituzten, ikusten badituzuen, beste batzuk, hortik kanpo, eta egia da, ez, batzuk ja da, aipatu dituzuela, ez, argi dago, burujabetza feministak daukan dimentsio ekonomikoa, ekonomiko termino klasikoan, ez, esaten genuen, ez, bizitza sostengatzeko beharrezkoak diren egitura guzti horiek gure eskuetan jartzeko berme hori lortzea, eta horretarako, ez, Lorezuk esaten zenun, ez, korrelazio bat eta relazioan dauden gauza dira, ez bakarrik, ez, Julek bai esaten du, ez, produkzioa, reprodukzioa, guztia da produkzioa, ni batzutan banatzen dut, ez, analizirako batzutan bestela ni bentsat liatzen naizelako, ez? Baina egia da guztia materialismoa hor kokatzen dela, ez dala horren beste formala eta ideologikoa, baizik eta idealismo horretan materialismoak lortzen duela, ez? Botere mekanismo horiek zelan erproduzitzen diren. Eta horretan sartzen da, ez? Orain arte edo historikoki bilgunean igual ambito kulturala edo izendatzen genduen moduan, denborarekin ez, izendatzen joan gara, horren beste kultura patriarkala, baizik eta ez, zelan ekonomia bera erreproduzitzen den, zaintza banaketa horiekin emakumeak sortzen zaintzaren bitartez, eta hori ere zelan uztartzen den ekonomiaren izaera kapitalista, patriarkal, kolonialista, hetero, guzti horiekin, ez? Eta guzti hori nola ez, eta zuk momentu baten ez, kolonialismoa aipatu duzunan, guzti horrek zentzua dauka burujabetza feminista baten dimentsio baten, zeinetan herritartasunak erdigunea ere hartu behar duen, ez? Azken finean, burujabetza prozesu baten nor da eskubideen eroale edo nor da eskubide dun, ez? Herritartasun hori zeren arabera eraikitzen dugu. Familiak daukar garrantzia gaur egun, eskontzaren bidez, edo lan enplegu formatu horren biden, guzti hori, ez? Nola eraman besteleko batera, eta horretarako, ez? Herritartasun berri hoiek edo ekonomia sare berri hoiek sortzeko, ez? Lurraldetasunaren kontrola hori zelan egin behar dugun, kontrola ulertuta boterea nondik ulertzen dugun, zelan eraiki nahi dugun, edo zelan
hartu eta banatu nahi dugun, ez? Boterea badagoelako, baina, bueno, botere kontzentrazio horiek, esaten zen duetanak lore, ez? Zelan banatzen ditugun gure artean. Eta gero ez, aipatzen zen duen, ez? Burujabetza feminista kolektiboa izan behar dela, ez? Eta uste dute Bilgune feministaren erraietan dagoela, ez? Kolektibotasunaren ideia hori, baina egia da, ez? Burujabetza feminista esendatzen gendunean dimentsio bat hartzen duela, zeinetan buru badauka, ez? Norberaren edo individualitate horren zera bat, zergatik ulertzen dugulako ere momentu batean gorputzaren, beraren, norberaren burujabetza ere erdigunean egon behar dela, ez? Hau da, burujabe egingo zara, eta momentu honetan zeinetan ganera, ez? Bizi dugun horrelako oldarraldi, eskuinako oldarraldi, baina inkluso feminismoaren izenean, ez? Dauden diskurtso, gorroto diskurtso eta reakzionarismo transfoboak, zelan kokatu ere, desirak, gorputzaren kontrola, gorputzaren inguruko erabakiak ere individualak aldiren izen, evidentemente burujabetza batean, zeinetan gero eskubideak kolektiboak diren, ez? Eta guzti hori ere nola ustartu, eta hor sartzen da jokua komunitario, publiko, no? Guzti horretan. Eta guzti horrekin ez, guretzako oinarria den lidergotza feminista guzti horiek boteraren konpartitzea, eta guzti hau ez, mugimendu feminista, sujetu bat bezala, eraldaketarako, guk dimentsio horiei begiratzen genien, beste batzuk ere badaude ez, estatugintza feminista, de gobernantza, zelan ulertzen dugun. Bueno, esaten genuen ez, burujabetza feminista, gure proiektu politiko osoa da, eta beraz ditu alor pila bat, eroen artean banatu alditugu, baina erabate erlazionatuta daude ez. Zuen ustez ez, Lore adibidez, zuretzako zeintzuk dira momentu honetan ez, arreta jarri behar dugunak, edo zein falta zaizu, edo... Bai, bueno, esango nuke lehenengo, eta Bilgune feministatik ez, askotan azpimarratu duzuen bezala, pluralean hitz egin behar dugula burujabetza zaiganean. Bai, burujabetza ekonomikoaz eta bertan lanez ordainduaz ari gara, eta baita ere ari gara elikadura burujabetzaz, burujabetza digitalaz, burujabetza finantzarioaz, eta bar, ez? Eta baita ere, esan dezun bezala ez, gorputzen burujabetzaz, ez? Nei oso interesgarria iruditzen zait, hori pentsatza zertaz ari gean gorputzen burujabetzaz ari ganean, ez? Ainoa esaten zerun bezala ere, ez gera ari, sinpleki ez, burujabetza individual batetaz, nik gehituko niokena ere bai da, gorputzen burujabetzaz ari ganean, ez gera ari sinpleki individu bakoitzak nahi duna egiteaz. Claro, besteak beste gaur egun, ez? Diskurtso neoliberal progreak esaten digu aukeratu dezakegula, ez? Aukeratu dezakegula zer kontsumitu, aukeratu dezakegu zer enplegu eduki, aukeratu dezakegu heterosexualak izan edo LGTBak izan, ama izan edo ez, trade wife izan edo ez, eta bar, ez? Diskurtso hori zabaltzen digute, ez? Claro, horrek dauka askatasunaren ulerkera neoliberal bat, ez? Falazia bat dana, ez? Esaten dugu, askatasuna produzitu egiten da, aukera posible horiek produzitu egiten direlako, guk ez dugu aukeratzen horrela, ez? Abstraktua maizketa aukera posibleak produzitzen dira, eta gainera aukera batzuk sustatu egiten dira, zalantzai gabe, ez? Gainera, aipatu bezala, mekanismo disiplinarioekin, ez? Eta gorputzen produkzio material semiotikoarekin, emakumeengan subalternitateekin loturiko desirak produzitzen dira, ez? Besteentzat lan egitea ordaini jaso gabe, gaizki tratatzen zaituen eta bortxatzen zaituen gizonak desiratzea, eta bar, ez? Hori produzitu egiten da, eta gainera desira hori transformatzea ez da gauza individual bat, ez? Baizik eta egitura batzuekin lotua dagoenez asko ze konplexuagoa da, ez? Hori kontuta edukita, hori ez, askatasunaren nozio hori falazia bat dela, eta hori ez, askatasuna produzitu egiten dela eta sustatu egiten dira aukera batzuk, eta noski momentu baten lan ez ordainduan greba egiteak, ez badaude zerbitzu publikoak inplikatzen duena da, zure inguruko batzuk oinarrizko beharrak asetuak ez eukitzea, ez? Horrek indarkeria zehatzak inplikatzen ditu, eta bar, ez? Orduan, hori kontutan eukita ustet, burujabetza feministaz ari ganean eta askatasun feministaz azpimarratu behar duguna dela, helburua dela denbora guztian menderakuntza birsortzen ez dituzten aukerentzako baldintzak sortzea. Ez? Nun menderakuntza aukeratzea ez dan inoiz aukera feminista bat izango. Eta inoiz ez dugun jarriko noski maila berdinean argi daukagula, ez? Baina, bueno, diskurtso neoliberal uste etengabean sartzen dula hori, ez? Eta falazia hori zabaltzen duela, ez? Nun aukera kontua dela guztiok dozen aukera aukeratu alizatea, ez? Argi daukagun bezala, 5 kotxe ukitzeko desira bat ere ez dela
burujabetza, ez? Feminista bat, antiarrazista eta antikapitalista bat garatzeko ez dela aukera bat, ez? Orduan, hori azpimarratzea. Eta baita ere kontutan edukitzea, ados nago zurekin esatetzunean, bai behar direla, hau uste dut dela kontsentimentuarekin gertatzen zaigun bezala, ez? Adibidez, indarkeria matxistan, ez? Badala, beharrezkoak direla aukera feminista hoien baldintzak sortuta, bai? Nun, menderakuntza ez da aukera bat, edo ez aukera feminista bat, bai ere azpimarratu behar direla, zenbait aukera individual testuinguru zehatz batzuetan indartu egingo direnak, ez? Kasu honetan emakumeen edo gizonak ez geraren aukerak, baina beti ere kontuan eduki behar dugula hori haratago goazela, ez? Burujabetza materialaz ari ganean, eta uste kontsentimentuana adibideon badala horregatik, ez? Bai behar dugu, nik uste kontsentimentuaren kontzeptuak balio duela, baina ezin gara hor bakarri geratu. Ze badakigu testuinguru batuan ezin dugula ez esan, edo testuinguru batzutan hori ez, indarkeria mekanismoa daudela ez esateko, edo zure egitura emozionalaren eraikuntzan zailtasuna dituzula ez esateko, eta bar, ez? Edo subalternitatearekiko desira hori bir sortzen ari zehala, ez? Hori batetik gorputzen burujabetzan inguruan, bestetik ere azpimarratuko nuke uste ere esan dezuela askotan, ez? Baina, ez dala iritsiko egun bat nun iraultza oso bat egingo dugun, ez? Eta lortuko dugun guztizko transformazioa. Ez da iritsiko egun bat ere burujabetza absolutua edukiko duguna, ez da existitzen ere burujabetza absolutua. Beti indar korrelazioen, ez? Gatazkekin erlazionatua dago eta bar. Eta horregatik, prozesu, ez? Transformazio prozesuetaz hitz egin behar dugu, ez? Edo transizio feministetaz eta bar. Baina beti ere prozesuak izango diranak, ez? Eta baita ere ustez garrantzitsua hitz egitea transformazio prozesuetaz eta boteretze eta beraz desboteretze prozesuetaz, ez? Burgesia desboteretzeko, langile klasea boteretzeko ezinbestekoa da burgesia desboteretzea eta modu berean emakumeak eta gizonak ez gana boteretzeko, gizonak desboteretu behar dira eta txuri europearrak desboteretu behar gara eta bar, ez? Desboteretze hori ulertuta beti logika, ez? Struktural horretan kapital ekonomiko, sozial, simbolikoen banaketari begiratuta eta barrez. Beste alderdi bat ere garrantzia horitzen zaitena da, kontuan eduki behar dugula, prozesuiek ezberdinak izango dirala, aniztasun hori edo, aniztasun hori kudeatu behar dela, eta baita ere, batetik sektore ezberdinetan garatzen ari delako proiektuak, ez? Izaiten duguna esan, elikadura burujabetzaz, alderdi ezberdinetan, eta helburua edo erronka dela nola artikulatu prozesu ezberdin horiek, ez? Nun batetik ere ezinbestekoa klase sozial ezberdinek, bai? Eta bazterrutako gorputz ezberdinek autoantolakuntzarako zilegitasun guztia daukagula, eta beharrezkoa dela autoantolakuntza hori, baina aldi berean aliantzak eta batasunak ere sortu behar dela, ez? Hau da, beste erronka handia. Eta kontua da guk, da erronka bat etengabekoa, ze hori gatazka horiek etengabean dauden gatazka dira, baina bai uste azpimarratu behar dela ere batasun hori, edo aliantza horiek, edo langile klasearen batasuna, edo euskaldunon batasuna, ez dela premisa bezala ulertu behar. Baizik eta da helburu bat, orduan baliabideak sortu behar ditugu helburu hori gauzatzeko, ez? Orduan, langile klasearen edo euskal mugimendu independentistaren batasuna sortzeko eta mugimendu feministarekin aliantza egiteko, adibidez, hegemonia heteropatriarkala irauli behar da, edo behintzat hori iraultzeko mekanismoak eta politikak garatu behar dira, ez? Eta modu berdinean, ezin dugu emantzat jo, ez? Mugimendu feministaren eta mugimendu antiarrazistaren arteko aliantza, eta berdina, ez? Hegemonia txuria irauli behar da, beti ere ulertuta, ze askotan, batzuan zabaldu da joera, nun privilegioak edo hegemonia hori iraultzea dela, kasu honetan, txuriok edo gizonek, bakoitzak bere, ez? Arrazakeria begiratzea edo transformatzea, ez? Feminista antiarrazistek ere esaten duten bezala, ez da hori bakarrik, ez? Inondik inora. Kontua da, hori agendan, lidergotzan, diskurtsoetan, antolaketan dagoen hegemonia, ez? Hori transformatzea. Bestela berriz ere, zapalduen artean privilegiatuen den horrek ez erabakitzeko noiz nola egin aliantzak etengabean, eta berriz ere hegemonia hori bir sortzeko, ez? Eta, beste askotariko gauzen artean ere esango nukela, uste detela eta uste ere nahiko kontsentso zabala dagoela zentzu horretan, egitura publikoak transformatzea eta zabaltzea dela erdiguneko, ez? Estrategia. Behar ditugu egitura publikoak, esan bezala,
transformazio horiek egiteko, desfamiliarizatzeko, desmerkantilizatzeko, eta esan bezala ere, bestelako gorputzak sortzeko, ez? Eta, bueno, gero gehiago sakonduko dugu ere, baina gizon eta emakumeen produkzioa iraultzeko, ez? Eta klase sozial guztiekin amaitzeko. Oso ondo. Zentzu horretan. Ainoa, zelan ikusten duzu zuk dimentsio ezberdinak? Nik, hasteko burujabetza feministak eta pixka lotzeko Lorek esan duenarekin, nire ustez, bizitzaren oinarri material simbolikoen gaineko kontrola berreskuratzea litzateke burujabetza feminista, ez? Hau da, lurra, gorputzak, energia, komunitatean nola antolatzen dugun, ez? Eta abia puntua hori izatea. Hau da, izan gaitezen, azken finean, gure baliabideen, gure arauen eta gure erabakien jabe, modu orokor batean, ez? Eta zertarako behar dugu kontrola, ez? Azken finean, herria eta bizitza iraunkorrak izateko. Egia da, historian zehar emakumeok herriak, lurraldeak menpekotu dituzten botere egitura horiek zalantzan jartzeko bestelako modu batzuk eraiki egin behar direla, ez? Aurre egitea ondo da, baina eraiki ere egin behar dira, ez? Eta gure kasuan Euskal Herrian nire ustez behintzat ezin da ulertu, Euskal Herritik burujabetza feminista ulertzeko modua, herri izaera batetik kanpo, ez? Eta uste ere argi dugula hori, eta orduan nire ustez burujabetza feministak eta batez ere hemen kokatuta, eta Euskal Herrian kokatuta, nek behintzat hiru dimentsio nagusietan edo kokatzen dut, aipatu ditu ere Lorek eta baita zuk ere hasiera batetik, ez? Batetik izango litzateke burujabetza materiala, eta burujabetza materiala gixara esan denaz gain, edo, errepikatzen arituko naiz agian, baina iritzen zaidana da, hori, ez, dauzkagun baliabide eta azpiegitura horiek berreskuratzea litzatekela, ez? Hau da, nahi ez zaite uste inorren buruetan ez dala sartzen, nola dan posible Euskal Herri batean adibidez, energia kontrola dezaken enpresak izatea kanpoko botere batzuen esku adibidez, ez? Eta burujabetza material hori berreskuratzea ezinbestekoa litzateke, ez? Ekofeminismotik adierazten zaigu gainera, emakumeon zapalkuntza eta herrien zapalkuntza azkenean kapitalismoak eren ondorioetako direla, eta pixka bat nik iruditzen zait hori. Hau da, berreskura dezagun herri honetan eta leku honetan egon daitezken azpiegitura eta baliabide guzti horiek, ez? Eta azken finean ez da autarkia bat planteatzen dena, eta gurearen berreskurapena hori egitea, ez? Bigarren dimentsioa, eta Lorek zabalitze egin duna, nire ustez gorputzen burujabetza litzateke, eta ez errepikatzearren, eta egia da, azkenean gaur egun aldarrikatzen dut ere maila batean gure gorputzen jabe egitea izatea, eta iruditzen zait gainera gaur egun egungo gure gorputzak kontrolatu nahi dituzten egitura asko daudela, izan estatua bera, izan eliza, izan merkatua, baita sare sozialak, ez? Eta gaur egungo sare sozialen kontrol hori gure gorputzekiko izugarria da, eta uste dut gure burujabetza feminista horretan gorputzen burujabetzak hartzen dula dimentsio garrantzitsua mezu hoiei aurre egiten. Hau da, nire ustez, Lorek esan duen bezala, ez? Oso ondo dago, norberak egin dezala bere gorputzarekin libreki, ez? Bizi ditzago, egin dezala nahi duena eta bizi gaitezen libreki, baina egin diezaiogun aurre ere, azken finean, ez? Kontrol hori eman nahi digutenen kontra, ez? Eta uste hori aurre egitea ere badala burujabetza feministaren dimentsio bat, ez? Aipatu da, eta errepikatuko, ez? Eta hirugarren dimentsioan ere ustez da herrien burujabetza, ez? Eta herrien burujabetza, hau da,
iruditzen zait gainera gurean berezik importantea dela, Euskal Herrian, ez gure erabakiak politiko eta sozial asko Parisen edo Madrilen hartzen dira, ez? Eta ez hemen, eta hori ere berreskuratu beharko genuke, eta burujabetza feministak ere hirugarren dimentsio nagusi horretan hortik jo beharko luke, ez? Eta azkenean pues, euskal esparru, lan esparru propioa, babes sozialen esparru propioa eraikitzea eta berreskuratzea izango litzateke nire ustez importantea, ez? Azken finean, bueno, gure hizkuntza, gure antolaketa komunitarioak eta gure jakintza, ez? Eta hori lotzen denik ere gainera, zaindu eta berreraiki, hau da, gizartea eta herria, ez? Eta gero, bai aipatuko nuke, hori oreka batean egin beharko genukela, ez? Hau da, ekonomia garatuz, baina baita ere, hau da, gure herri ikuspegi batetik, Euskal Herri batetik, burujabetza, ekonomia garatuz bai, baina planetaren mugak errespetatuz, zaintza tokiko ekonomia erdigunean jarriz, bai, ez dugu aberastasun hutsa nahi, baizik eta bizitza duinak, ez? Eta horretarako, eta berriz ere ekonomiara bueltatzen naiz, nola ez, baina ekonomiak izan behar du hortarako solidarioa, izan behar du komunitarioa eta zaintzan oinarritua, ez. Eta zaintza ez dadila izan azken finean emakumeen lehen aipatu da eta Lorek aipatu du hasierako hortan, ez, emakumeen bizkar, esan dezagun bizkar edo geratzen den zerbait, ez? Izan dadila gizartearen ardura eta horretarako espazioak berreraiki behar dira eta lehen esan deten bezala, herri mugimenduetatik, asambleetatik, bai, baina baita instituzioetatik, ez? Eta ni pixka bat maila hortan nahiko kritiko edo insistentea ere banaiz, eta azken batean antolatzea bera iruditzen zait dela zaintza politiko bat bultzatzea, ez? Eta azkenean elkarri ustea, bizitza duinak bermatzea, izango litzateke herri honen burujabetza feminista, burujabetza orokor horretan garrantzitsuena, ez? Eta nik bintzat burujabetzaren feministaren hiru dimentsioak horrela ikusten ditut. Garrantzia handia emanez herri burujabetzari, kontutan hartuta burujabetza materiala eta gorputzen burujabetza bera, ez. Bikain, ez dakite zerbait nahi baduzun esan, Lore? Geratu zaizu hor? Ez, da? Bestela, gustatu zaitez, Ainoak esan da bene ideia batekin iztea, ez? Insistente zaudela, insistenteak izan behar gara, ez? Eta antolakuntzaren ideia horrekin. Eta, bueno, ondo ikusten baduzu, gaurkoz hemen utziko dugu. Saio hau, baina gogoratu, ez, jarraituko gaituztela, ez, entzuten laugarren saio baten laster, eta sakonduko dugu, ez, zelan ikusten dugu, esan dugun guzti hau, horren komplikatua, horren simple esaten dugu, baina horren komplikatua nondik eta nola egin nahi dugun. Beraz, eskerrik asko Ainoa eta zuri bai, eskerrik asko. Etortzearen, eta eskerrik asko pantailan atzean eta aurikularen atzean zaudeten guzti hoiei. Bueno, eta azken eskerrik asko bat, Laixiar irratizeri, Izurretako gaztetxieri, eta berriro alkarre ikusiko dugu. Baina, esan beharra dut ere, esoda saldi honekin bukatu bainoren, bueno, badakitzu ez, bilgune feminista militanteok osatzen dugula, baina edozein proiektu politiko bezala sostengua behar duela, eta beraz, disfrutatzen baduzu eta konpartitzen badituzue momentu haue, konbidatzen zaituztet bidelagun egitera. Eta guzti honekin, berriz eskerrik asko, eta, laster ikusiko dugu elkar. Nahi duzuenean. Vale, horrengo arte.